Seguruen ez dakizu nor nazen. Bizitzak ekarri nago naino, espero neuen arren. Galdakaon jaio nintzan, langile familia batean. Gure amak 71 urte dekoz. Bizitza oso eman dau bere familiaren alde borrokan, nire eta zure moduko jendearen alde. Etzean baino ordu gehiago eman behar izan zeusen berak be, aitak bezala formikan, herriko fabrikan. Gurago izango neuke, neugaz denbora gehiago pasau izan baleu. Oin ulertzen dut, bere lanaren, bere esfortzuaren garrantzia. Lehen sindikalista eta gaur egun pentsiodun lez, bere eta zure eskubideen alde lan egiten dauen pertsoneagaz, denbora berreskuratzen saiatzen az. Bea hilardianaz, bea hilardia olangua, ama, alaba eta galdakaoko zinegotzia. Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi neuen, eta bertan 7 urtez eman eusen klaseak, eta bertan asko hausnartu gendun, dena zalantzan jartzeko garrantziaz. Beste bi emakume abokatukaz batera, bulegoa zabaldu gendun Bilboko langile auzo batean, Atxurin. Bilboko udaleko auzolan zerbitzuagaz kolaboratu neuen baztertutako kolektiboei eta tratu txarrak jasaten deuri esan emakumei zerbitzu juridikoak eskaintzen. Han ikusi neuen erakutsi nahi ez dozkuen beste Bilbo bat egon badagoala, beste Bizkaia bat. Ofiziozko txandan turnoak egitearen ondorioz hurbiletik ezagutzen dut sistema, eta badakit jendea bere menpe hartzen dauen sistema dala. Emakumeak bereziki. Batzuetan ez da atsegina. Baina bai, beste Bizkaia bat ezagutzen dut. Informatibotan ataraten ez dan Bizkaia bat. Ezberdintasunak gehien sufritzen deuriena. Paseoan noanean, zerbait hartzera edo kontzertu batera, neuk be, gehiengoak moduen, leku ederrean bizi garela pentsetan dut. Baina leku hobea izan leike, eta izan beharko leuke. Horregatik erabaki dut urratza emotea, bizi osoan zehar ikusi dodazalako betikoak gobernetan. Aldaketak eta aurrera pausuak behar duguzalako, nekea igerten da. Helburu barriak behar duguz, herri honek aspaldi galdu dauelako ilusioa. Begirada berriak behar duguz, ideia barriak, alkarkidetza eta modu barriak. Proposamen zehatzak behar duguz. Horregatik, aurkeztenaz, Bizkaiko aldun nagusi izateko. Zu bezala, nik bezala, gogor lan egin deurien milaka ama, aita, emakume eta gizonen lekukoa hartzen dut. Utzi dozkuzuen ondarea berreskuratu gure dut, utzi zigutena, danon artean zerbait hobea eraikitzeko, gaitasuna eta baliabideak egon badagoz. Bizkaia hobeago batean bizi, zergaitik ez?